81. pasartea, monostalmia eta eguneroko bizimodua. Lan araudiak ez du debekurik jasotzen begi bakarrak ezein lanbideetan jarduteko, behar besteko gaitasuna frogatuz gero. Tartalo eta Polifemo, Kristina laugarrena Dinamarkako erregea, Ana Mendoza Eboliko printzesa, esgrimariketa batean galdu zuen begia, edo karetitis sifilikoaren kausaz, iturriaren arabera. Gregorio Alexandrovich Potiomkin kondea, Anibal Barca V Sertorio, Wenceslako bigarrena Bohemiako erregea, Horatius Nelson eta Blas Lezokoa, guztiek batailetan. Luis de Camoes Osluisadas epopeiaren egilea, Nicolas Jacques Conte fisikaria, hidrogeno leherketa batek eraman zion, esperimentu batean, Marconi auto-istripu batean, Peter Falk eta Rex Harrison aktoreak, Raoul Walsh eta John Ford zine zuzendariak, lehenengoari erbi bat atera zitzaion errepidean, fil baterako kokalekua bila zebilela, bigarrena ez dago garbi. Partzea begi batean nahiz bestean erabiltzen omen zuen, nabarmenkeria hutsagatik, mihi gaiztoen esanetan. Sammy Davis Jr. musikaria, Moshe Dayan israeldar ministroa, zenbait artelaneko modeloak, esaterako Picassoren otsoa eta Frantziako eskola flauta jolea, 1576koa. Garfio, zonbi batzuk, Maria de Villota bat formulako pilotua, lasterketa batean, Padilla toreroa zezenak atera zion, Darin Hannah Kill Billen, Helen Parker Har Solidus Snake eta Demonam, bideo-jokoetako pertsonaiak, Tuerta de Luz Facebookeko puta bat. Begi bakarra izatea defizit bat da, bistan da, harira dator hitz-jokoa, barkatu errazakeria. Horregatik, begi bakar batek holako bi balio ditu, harira dator esamoldea.